hiru kasu hauetan, ura zein egoeratik zein egoerara aldatzen da? Bueno, ba, hiru kasu hauetan, likido egoeratik gas egoerara igaroko da. Lehenengo kasuan ikus ditzakegu bi ur putzu, eta pizkanaka gertatuko dena da, ba, ur hori desagertzen joango dela, likido izatetik gas egoerara igaroko dela, eta orduan, ba, putzua lehortuta edukiko dugu. Bigarren kasuan, erropa eskegita daukagu, eta gauza bera lortu nahi da, ezta? Azkenean, ba, erropa horiek lehortuta lortzea. Eta hirugarren kasu honetan, ba, sukaldatzeko asmoa daukagunez, ba, ura jarri dugu, eta ikus dezakegun bezala, ba, likido osoan burbuilak ditugu, ezta? Hau da, kasu honetan, irakiten dagoela, esango dugu. Orduan, hiru adibide hauek izan da, desberdintasunik baldago, likido egoeratik gaz egoerara pasatzeko ematen den prozesuan? Bueno, ba, izatez, hemen ikusten dugun likidoa, gaz egoerara pasatzeko, prozesu horri deitzen zaio vaporizazioa. Baina, bi vaporizazio mota desberdintzen dira. Alde batetik lurrunketa izango dugu, eta bestetik irakitea. Orduan, badago, aurreko hiru adibide hauetan desberdintasuna. Izatez, guztiak dira vaporizazioa, baina batzuk lurrunketa izango dira, eta beste batzuk irakitea. Orduan, hasiko gara, aztertzen, lehenengo eta behin, lurrunketa. Lurrunketaren ezaugarriak aztertzera biatuko gara. Eta lehenengoa da, edozein temperaturan gertatzen dela. Beti ere, irakite temperaturaren azpitik izan behar da, baina aurrera aztertuko dugu konkretuki irakite temperaturak zera adierazten duen. Momentuz, geratu kontzeptu horrekin, edozein temperaturan gerta daitekela. Eta bigarrena da oso garrantzitsua, likido baten gainazaleko partikulak, hemen gainazalean dauden partikulak, hoiek direla gaz bihurtzen direnak. Bai? Ez likido osoa osatzen duten partikulak, baizik eta bakarrik gainazalean daudenak. Orduan, hemen daukagu ontzi bat, eta bertan daude ur molekulak, gogoratu ura atzebio dela, beraz, ur molekula bat osatuta dago oksigeno batekin, gorriz dagoena, eta bi hidrogenorekin, beltzez agertzen diren hauek. Orduan, berotu egiten denean, zer gertatzen da? Ba, gainazalean dauden ur molekula hoiek energia irabazten dutela. Energia irabazten dute, beroa zurgatzen dutenez, energia zinetikoa handitu egiten da. Eta ondorioz bizkorrago mugitzen dira, eta gai dira euren arteko loturak, kohesio indar hauek, apurtzeko. Bai? Eta orduan, apurtzeko gai direnez, azkenean, ba, sakabanatu egingo dira, askatu egingo dira, eta hemen ikusten dugun bezala gaz egoerara bihurtuko dira. Eta orduan, gertatuko dena da, ba, pizkanaka, gainazal bakoitza desagertzen joango dela, bai, geruzaz geruza, eta azkenean ur guztia desagertuko dela. Baina prozesu geldoa da, ze geruzaz geruza desagertzen joan behar dira. Hirugarren ezaugarria eta azkena ikusiko duguna, izango da, lurrunketaren abiaduran, ze faktore edo ze ezaugarrik eragina duten. Hori da aztertuko duguna. Orduan hemen ditugu batzuk. Lehenengoak esaten digu likidoaren izaeraren arabera. Hau da, likidoa osatzen duten molekulak edo partikulak oso lotuta badaude elkarrekin, hau da, kohesio indarrak oso handiak badira, ba gehiago kostatuko da molekula horiek askatzea eta azkenean gaz egoerara pasatzea, ezta? Orduan hori likido motaren arabera desberdina izango da. Adibidez, gasolina oso erraz pasatzen da gaz egoerara. Gasolina osatzen duten molekulak ez daudelako hain lotuta urarekin gertatzen den bezala. Beste faktore bat da, temperatura. Orduan, hemen dauzkagu bi egoera, ezta? Lehenengo egoeran, ba, ikusten dugu oso eguraldi ona daukagula, ezta? Eguzkitsua. Eta bigarren honetan aldiz, ba, lainotuago dago. Orduan, zein kasutan izango da errazago urputzu batean edo ontzi batean dagoen ura likido egoeratik gaz egoerara igarotzeko?
Bueno, ba, argi eta garbi, eguraldi ona dagoenean, ez da? Zenbat eta bero gehiago zurgatu, euren energia zinetiko handitu egingo da, eta ondorioz gehiago vibratzen hasiko dira, eta euren arteko loturak bizkorrago apurtuko dira, ez da? Orduan, arinago ikusiko dugu likido egoeran dauden molekula horiek gaz egoerara pasatuko direla. Beste faktore bat da, ukipen azalera. Hau da, volumen bera badaukagu litro bat, era honetan jarrita, ontzia zabaleran edo estuagoa den beste ontzi honetan dagoela, ba, zein kasutan izango da azkarrago lurrunketa? Bizkorrago lurrunduko da ukipen azalera handiagoa duena. Hau da, airearekin kontaktuan gehiago dagoena. Era horretan, ba, molekulak gehiago pasatu ahal izango dira gaz egoerara. Hemen daukagun egoera honekin konparatzen badugu, ezta? Eta aztertuko dugun azken faktorea izango da likidoaren gainean egiten den presioa. Hau da, guk badaukagu lurrazalaren gainean atmosfera, ezta? Eta atmosferaren geruza desberdinak ditugu. Zer gertatzen da? Ba, goikaldean ez daukagula hainbeste aire, ezta? Hau da, partikulak elkarrengandik separatuago daude. Eta zenbat eta lurrazaletik gertuago egon, partikulak gehiago izango ditugu. Gravitateak, lurraren gravitateak gehiago erakartzen dituelako, eta ondorioz pilatuta egongo dira zenbat eta berago egon. Orduan, non izango da presio handiagoa? Ba, zenbat eta berago egon, ezta? Ze aire gehiago daukagu gainean guri indarra eginez. Hemen daukazue adibide bat, arrautzekin eginda, bai? Errezago ikusteko. Hemen daukagu Everesteko puntan, ba, azkenan zenbat ematen du altuera horrek, lau arrautz izango genituela, ezta? Eta zenbat eta berago egon, ba, arrautzen pilaketa handiagoa izango da. Eta azkenean, pertsona honek sentituko duen pisua, ba, handiagoa izango da. Indar hori, presio hori egiten diguna, handiagoa izango delako. Orduan orain pentsatu, zein kasutan, hau da, presio handia dagoen lekuan, hemen bekaldean, ala Everesteko puntan, presio txikiagoa dagoen lekuan, non izango da errazagoa, bizkorragoa, lurrunketa prozesua. Ba, argi dago, zenbat eta lurrazaldetik gertuago egon, presioa, aireak egingo dion presioa likidoari handiagoa izango da, eta ondorioz, ur molekula hauek eskapatzea, aldentzea, gehiago kostatuko da. Bai? Ezingo dute euren arteko kohesio indarroiek hain erraz apurtu, eta hortik aldendu. Aldiz, Everesteko puntan, presioa indar hori egiten dena gainazal honetan txikiagoa da. Beraz, errazagoa da ur molekula hoien arteko kohesio indarrak apurtu eta gaz egoerara igarotzea. Orain irakitean zentratuko gara. Ze zaugarri ditu irakiteak? Bueno, ba, lehenengo desberdintasuna honakoa da. Temperatura batean soilik gertatzen dela. Hau da, sustantzia bakoitzak, urak, olioak, alkoholak, bakoitzak izango du bere irakite puntua. Bai? Baina ez da edozein temperaturatan gertatzen, baizik eta bakar batean. Eta sustantzia bakoitzak berea izango du. Bigarren desberdintasuna da, likidoaren masa osoan gertatzen dela. Hau da, lurrunketan, gainazalean zeuden ur molekulak ziren soilik gaz egoerara igarotzen zirenak. Irakitean aldiz, masa osoa aldi berean igarotzen da gaz egoerara. Ez bakarrik gainazalekoak, baizik eta masa osoan zehar. Hau da, molekulen arteko loturak ematen dira bai gainazalean eta baita ur likidoaren barrukaldean ere. Hau da, irakitean konturatuko gara ur burbuilak sortzen direla, ezta? Eta zer dira burbuila horrek? Bueno, ba, fijatuko gara hemen daukagun irudian. Hemen daukagu ura hasieran egoera likidoan, eta beroa zurgatzean, sutan jarri dugulako, ba, ikusiko dugu, hemen ikusten dan bezala, euren artean loturak apurtzen joango direla. Imaginatuko dugu, hemen daukagun ur burbuila dela emeko hau.
bai, hemen ikusten duzuen hau. Orduan, zer gertatu da hor? Euren arteko loturak apurtu egin direla. Eta orduan, hemen dauden ur molekulak askoz separatuago daude, askeago daude, eta baditugu gaz egoeran, bai? Eta zer gertatzen da gaz egoeran? Ba, dentsitatea txikiagoa dela. Molekulak askeago daude, beraz dentsitatea txikiagoa da. Ondorioz, burbuila horiek, pizkanaka, joango dira gainazalerantza hurbiltzen eta eskapatu ahal izango dira. Bai, hori da prozesua. Orduan, ikusi ditugu lehenengo bi ezaugarriak, eta hirugarrena da, ba, ze faktore edo ze ezaugarrik duen eragina irakitearen abiaduran. Zein abiadurarekin gertatzen den irakite hori. Bueno, ba, faktore gutxiago daude lurrunketarekin konparatzen badugu, baina lurrunketan ere agertzen diren bi ezaugarri hauek ditu. Lehenengoa da, likidoaren izaera, hau da, ia molekulak oso lotuta dauden elkarrekin, kohesioindarrak handiak badira, ala txikiak badira. Eta bigarren kasua da, likidoaren gaineko presioa. Bi egoera konparatzen baditugu, adibidez, itsaso mailan gaude, Barakaldon adibidez, eta Everesteko puntan, non emango da irakitea arinago, bizkorrago. Ba, presioan fijatzen bagara, Everesten gaudenean, presioa txikiagoa da, aire gutxiago daukagulako gainean indar eginez. Beraz, errazagoa izango da ur molekulen arteko loturak apurtzea eta gaz egoerara igarotzea. Horregaitik Everesten uraren irakite temperatura 70 gradu zentigradu ingurukoa da. Aldiz, itsaso mailan 100 gradu zentigradutan. Orduan, hemen dituzu, ba, bai irakitearen eta baita lurrunketaren ezaugarriak ere bilduta.